Kaixo Tokiotik, astebete daramagu jada hemen Jakes Goikoetxeak eta biok Olimpiar Jokoak jarraitzen. Eta, bueno, astebete honetako balantze egiterak orduan, zalantzarik gabe, bueno, albiste nagusia edo hasiera ekitaldia izan da. Zu bertan izan zinen, estadioan, Jakes, ze sentipen eragintzizun ba, bertan bizi izan dakoak? Ba, egia esan, iruditu zitzaidan ekitaldi bastante tristea. Jendeak, ba, olimpiar ekitalditara eta lehiaketetara jun ezin duen bezala, ba, irekiera ekitaldira ezin izan zuen jun. Eta orduan, ba, giroa izan zen bastante hotza. Saiatu zian giro hotz hori musika ozenarekin estaltzen, baita ere kanpoko protestak saiatu zian musikarekin estaltzen, eta su artifizialekin nola egiteko berotasuna ematen, baina nik uste ez zutela lortu eta gelditu zala ekitaldi, ba, hotz, epel, triste batean, eta joko hauek dian azkenean, ez? Ba, nahi eta ezin bat, ez? Beste garai bateko zerbait egin nahi dute garai berri hauetan, eta nik uste hor ba, sortzen diala ba, kontraesanak eta horrelakoak. Hasi dena ere jada leia da, ez dak, bueno, lehen aste honetan edo lehen egun hauetan fokua behintzat txirrindularietan eta piraguistetan daukagu jarrita, hemen Euskal Ordezkaritza aztertzerako orduan, eta bueno, atzo txirrindulariak lehiatu ziren, egia esan, ez zuten egun honena izan, ez Izagirrean haiek ez Omar Frailek, izan ere, bueno, ba, bezperan bizizandakoak erabat baldintzatu ziren, ez? Azken batean jakin zuten taldeko masaje maile batek positibo eman zuela, egun osoa pasa behar izan zuten itxialdian, etzekiten ba, atzo lehiatu ahal izango zuten edo ez, eta ba, horre guztiak atzo isla izan zuen, ez? Ba, lasterketa gogortzen hasi zen momentuan atzean geratu ziren eta aukerarik gabe. Eta orain ja jarriko gara, ba, behintzat asteko lehen egun hauetan piraguistei begira. Une honetan, bai Maialen Txorraut eta bai Ander Elosegi sailkatze proba jokatzen ari dira, eta dena ondo joan ezkero, ba, Anderrek bihar izango luke finalerdia eta finala, eta Maialenek etzi. Baina Jakes ez dira izango Euskal Kirolariak jarraituko ditugun bakarrak, izan ere beste puntu garrantzitsu batzuetan izango gara. Bai, olimpiar joko batzuk ekitaldi globalak dira, munduko kirolari onenak edo onenetakoak behintzat elkartzen dira. Tartean daude, ba, jada izarri izan eta olimpiar joko hauetan ere, ba, behaien palmaresak izendu nahi duten kirolariak, eta horietako bidea Simon Bales eta Kati Ledecky. Eta hain justu, ba, haiek ikustera jungo geha, ea olimpiar jokoen hasieran jarritako erronkak betetzen dituzten edo ez ikusteko. Ba, hau da guztia eta jarraituko dugu hemen gertatzen denaren berri ematen. Sayonara. Sayonara.